Udalak irailaren 11tik urriaren 2ra egin zen telefono bidezko inkestaren emaitzak publiko egin nahi ditu. Bertan, azken bi urtetan egungo udan gobernuaren lanaren inguruan galdetu zaie herritarren. Etorkizunean erantzun beharreko betebehar eta lanerako gida moduan erabili beharko dugu galdeketa. Orokorrean, inkestan hauteman diren emaitzak positiboak izan dira. Eta herritarren udan gobernuaren gertutasuna eta parte hartzea baloratu dituzte. Bere ezaugarri positiboena bezala. Honetaz gain, euskararen arloan egiten ari den lana aitortzen da, eta udara eta udalerriko elkarteen artean, nabari den harreman onaren ondorioz, kaleko ekimenez egitasmoen igoera ere. Herritarren ustetan, udalako baitu beharreko kontu garrantzitsuenen artean, herriko mantenua, hau da, kaleen gar, konponketak, lorategien mantenua, argiteria, eta aparkalekuen arazoa nabarmentzen dira. Alde konkretuagoei begiratuz gero, inkestaren arabera, egungo udal gobernuak jasotzen duen nota 5,9koa da. Guk oso positiboki kontsideratzen duguna, eta oposizio guztiaren gainetik geratu dena. Hauen artean alderdi sozialistarena izan delarik altuena 5,3 batekin. Alkatea burutzen duen lanaren arira, herritarrek oso positiboki baloratu dute. Beste alderdiekin alderatuz puntuazio altuena ematen diotelarik, 6,3 batekin. Azken finean eta hau da hartu nahi dugun konpromezua, datu hauen gure eskuetan izanik, gure bete beharra da eginiko ekarpen guztiak, kontutan izan eta hurrengo urteetarako motxila etxeko lanez betetzen.